Bueno, eskerrik asko, gaur gerturatu zeaten guztioi, gaur hilabetero bagera kantelotzen duen zineforumean gaude, eta gaur gonbidatu bezala daukagu Nora Alberdi, eta da ikusiko dugun lanaren sortzailea. Orduan, zein hobeto bera baino ikusiko duguna aurkezteko. Haupa, eta eskerrik asko gonbidatzeatik honea. Gaur ikusiko deun obra deitzeak Uraiosa, eta da, nire lehenengo lana da, nire lehenengo labur metraie. Eta honek ikusentzunezko komunikazioa ikasi nun, ekainien bukanun, eta hau hartu nun erronka bat bezala, gradu amaierako lan bezala, eta hori, nire lau urtetako ikasketa horren emaitz bat bezala, ez? Eta, honena da ikustie, eta hoxe, ikusita gero, hitz egingo dugu. Beak esan duen bezala, lana ikusita gero ukiko dugu denbora hitz egiteko pelikulaz, eta da irtetzen dian gai guztiez, orduan gomendatzen dizuet pelikula goketuta gero eserita jarraitzea, eta gero solasaldian parte hartzea. Orduan, jarriko dugu pelikula eta gozatu. Batzutan gehiago emakume aldea sentitzen naiz, beste batzutan gehiago gizon bezala. Orduan, gender queer edo genero fluido izango litzateke ni identifikatzen hauen etiketa edo hitza. Nik emakumea naizela esatet. Baina egia esan bizitzako momentu askotan pentsatuet nire rolak gizonezkoanak diala. Askotan ibili naiz gizonezkoen artean emakumezkotan baino gehiago. Baina gero pentsatzen haste balen bazea, zer da emakumea izatea? O zer da gizonezkoa izatea? Hoi dana, sozietate honek sortutako izen batzu dira. Azkenean gu pertsonan jaiotzea. Eta sentitzea era batea edo bestea. Baina txiki-txikitatikan gure identitatea sortzen dijoa eta inguruko guztiak eta soziedadeak, familiak, situazioak nolakoak izan beharrean diktatzegu. Bote prontuen izango nuke emakume bat naizela. Emakume naizela ezin abelako. Eta, aluekin jaio nintzen momentutiken suposaude belako emakume neskien naizela eta emakume izango nintzela. Baina gero pentsatzen hasita, nik nire burua izate jot, ez? Zerrek iten hau emakume, ez? Edo zeba ez dut nire burue gizon bezala etiketatzen, edo generoi gabeko pertsona bezala etiketatzen. Ze pentsatzen hasita sozialki emakumeei lotuta dituzten rol asko
betetze ditut, eta hoietan enkajatzet, baino gizonai lotutako rol askore betetze ditut. Ba, ikusten dut pertsona sensible bat, bai. Baina aldi berin oso fuertie. Eta oso ziklikue bezala. Ba, asko aldatzeana. Baina, bueno, bere momentu ez hain honetan hor mantentzeana, ez? Osea, onartzeuna egun txarrak eukitzie baitare. Eta egun honetan topea goteana, baina egun txarretan baitare oso txarren egoteana. Oso pertsona analizatzaile, eta dana ondo egiteko gogukiun da ona. Eta beti oso perfekzionistie, eta dana ondo pentsatzen, da erabaki onak hartzen saiatzeana, eta gero horretik asko agobiatzeana batzutan. Batzutan bere dudak ditu bere buruakin, ez? Baina nik esango nuke pertsona nahiko bere buruakin gustora dagoen pertsona bat ikusteet. Asko pentsadura, asko ikasiura, eta lan asko indula bere buruarekin gustora egoteko. Ikustutena da pertsona hon bat, fonduakin. Asko gustatzen zaiona pentsatzea eta ingurukoe pentsaraztea. Fisikoki bakarrik ez naiz fuertea, barrutik ane baita pertsona fuertea naiz. Oin naizela, pertsona askoi esker, nire bizitiken pasadien pertsona askoi esker, eta esperientzi da nahi esker. Eta beste modu batekuk izango bazien, edo errexauek izango bazien, zeuruna enitzela izango ez da pentsaure oin naizena, eta oso gustoa nago bizi izendeten danakin da naizenakin momentu honetan. Azkeneko urtetan eman deten lanketa horrengatik, adibidez, inteligentzia emozionalak asko lagundu dit, irakurketa feminista diferentiak, azkenean gauza, lanketa hauek zure buruan pentsatzea eraikizue, zeatik zean bezalakoa, zeatik reakzionatzezun bezala momentu bakoitzean. Eta zure burua ezautzen zuazen enean ikustezu zer dan
gustatzen zaizuna, zer ez zaizuna gustatzen, zer dan nahi dezuna zure bizitzan, eta igual hori baino lehenago zer ez dezu nahi. Eta hola zuaz ezautzen da zure buruan identitatea sortzen nola etxe esaten. Baina inor ez da nire jabe, eta ezin dit esan zerin, zer ezin, nik erabaki behar, nire bizitza da, nire gorputza da, ni naiz. Nere burue biluzik ikustetenin gustoa sentitzen naiz. Gustoa sentitzen naiz eta sentitzeet matxeetela nere burue eta nere gorputze. Baina badakit hori dela kanpoku ez gain barruko ere matxeetelako ez, da zaitzetelako. Orduan horrek emateit automatikoki nere gorputze baitare maitatzea eta nire gorputzekin guztua egotea. Egia esan asko gustatzen zait ispilua behitzie. Ni askotan pentsatzen potola neola, edo argaldu inbernitula 2 kilo gutxinez, edo tripien aukela. Eta oin pasatzezat ikuste ditutela argazkiek garai hortakuek, eta ikusten naizela argal, oin baino argalo neolako, eta akorratzen naiz garai hortako nire pentsamentuek zein ziren nire gorputzekiko, eta guztiz negatibuek ziren. Eta oin gehiago ertetzen naizela normatibatiken, askoz guztua nao nire gorputzekin. Azkenean, sozietateak sartzezkigun norma hauek exigitzeigue guria eztan eta emakumena eztan gorputz bat eukitzea. Nire gorputza aldatzen hasi zanen, nire besuak eta iztarrakin akonpleja utanean. Gaur egun, buelta eman dio eta asuntuei. Arro nago nire besuak eta iztarra dakin indarraz. Nire konplejoak edo nire beldurrak edo mamuak, etortzen zaizkit beste norbaitek nire gorputza ikusiko duenean da, pentsatzen hasten naiz ez. Eta ez basaio gustatzen ez dakiz zertak, gero nire buruari esan behar diot, zu gustora bazaude hori da garrantzitsua eta beste norbaitek ez batzaio gustatzen, bere arazoa da. Pentsatu esaldin para lucir hay que sufrir. Esaldi horrek dana esateu. Ta para lucir tienes que ser tú misma. Ez dezu sufritu behar. Nuke nire gorputzeko atalik operauko inoiz. Ze, nahiz eta konplejuek euki, beti nire buruei esateio dainoa, onartu imerezu daukezuna eta zeana. Zerbait operatu beharko banu titiak kenduko nituzke, baina beti seriokia konsideratzen hasten naizenean bertigo pixkat ematen edo beldur pixkat oso permanentea den zerbait alako. Nire hori genero identitatea fluidoa, oso aldakorra da.
eta naiz eta generalean alde maskulinora gehiago juten banaiz, ezagit, ez da zerbait permanentea. Orduan pixkat bertigo emate egitez, hori guztiz kentzia pentsatzeak. Txikian nintzenen, DBH-en gutxi gora bera 13-14 urte, beti esaten nien bestei, ni titi gehiago jarriko nituzke edo kartutxera kenduko nituzke. Eta berez hori nahiko kezkagarria da, 13 urteko neska bateko hori esatea. Gaur egun egia da, oraindik ez dudala guztiz maitatzen nire burua eta hori ikasi behar duan zehose da. Edertasuna behiratzuen begitan dago. Eta nire begitan edertasuna esan nahi du ikusteten horreik kariñoa edo balore espezial bat emate dutela. Zu baldin bazaude momentu baten bizien, ez zaudena zure onenien edo egun txar bat baldin badukezu. Kalea ertetezea eta dana txarra iruditzen zaizu, ez? Zatarra. Jendie zatarra ikustezu, kritika dituzu, faiuk ikuste dituzu, munduen mierda bada, ez? Baina ondo ertetze bazea, dana askoz politxo da, dana politxo da. Nik uste gehiago da transmititzen dan zerbait edertasuna, ez? Orduan, pertsona hori makillauta gustora dago, transmititzen da, makillatu gabe, depilatu barik, edozein modura, pertsona bate bere buruan edo bere gorputzean edo generalean ez bere buruan segurtasuna kanean edo gustora sentitzen denean, libre sentitzen denean da ederrena nire ustez. Tabua da sexuan, genitalak, dena tabutzat hartze dut eta ez digu, kosta ite zaigu gure gorputza guztiz ezagutzen hastea. Plazerra niretza da gustua sentitzien ere burukin eta lasai egotie. Barruen pakie eukitzie bezala ez, inguratzeiten danakin eta nire burukin gustua egotie eta zoriontsu sentitzie. Plazerra sentimendurik goxoena da. Estimulatzen zaitun zehose, bai sexuala, bai laztanak adibidez sexualak izan daitezkela. Behin ez eteuki kriston interesare ondo behitzeko, interesa igual bai, baina igual lehen naiz atrebi ustare indan hau ispilua behitzina eta hori, baina pixket kostaitez atez, beldurre mateit ez dakize ba. Esploratzen hasi nintzen, bigarren DBH-en egonean gutxi gora bera. Eta nire lagunekin komentatzen hasi nintzen nolako gauzak, arraro bezala ikusi ninduten, ze bigarren DBH diruenez oso goiz da zure burua ezagutzeko. Gure plazerra, plazerra emateko
organoa da. Osea, nola ez dugu ezagutuko plazer gehiago eman aldigun, gehiago eta gehiago eman aldigun organo bat. Pertsonakiko maitasun hori, pertsona horrentzat hobena nahi izatea da. Eta beste pertsona bat sinzeroki maitatu ahal izateko lehenengo zure burua maitatu bezu. Lehenengo zure buruantzako hobena nahi behar duzu. Eta gero, hortik abituta, inguruko guztik maitatuko juzu. Maitasunean niretzat sentimendu bat handitu bezala iteizuna barrotik, ez? Sentitzezunin handitu itezela zabaltzina ezula eta dana ematina ezula bezala. Pisket, barrotiken gauzak ateatzeko gogo emate izunin. Hain azkar dijo edana, hain azkar moitea dana, hainbeste ardura azkeu, hainbeste kompromiso azkeu eta ez dakeu denboraik ezertako, hor inestabilidade bat sortzea, ez? Gure bizitan, orokorrien gehienon bizitan. Orduan berdeu estabilidadie nu baiten topatzie. Eta nik uste horregatik jotze dula gutako askok bikote bat eukitzea. Igual benetan ez deunin, ez ber, baina igual ez deunin nahi edo ez da nien osasuntxue guretzat. Ze askotan jotze du gure utxuniek beste pertsona batzukin betetzea, eta horrek ez du funtzionatzen. Bakarrik eoten ondo nahonen, eta gertuatzea almazet pertsona bat bere onduan egon nahi dutela, egon naiz, baina ez por norma. Eta hori da erakutsi guena. Ez naizela pertsona bat osua, beste norbait ez almakat onduan. Queer bezala identifikatzet nire burua, ze queer hitzaren barruan heteronormatibidadetik kanpo dagoen dena sartzen da. Hasieran bisexual bezala identifikatzen nire burua, baina azkenean bisexualitatean barruan bi genero daudela bezala esaten naizea, ez? Eta gizona eta emakumezkoen artean askoz gehiago dago barrun. Orduan, ni gustatzen zaidan jentea generoa kontuan hartu gabe gustatzen zait. Nahi pertsona gustatzen zaizkit. Igual zait, behaien sexua eta generoa. Eta hontaz kontuatu nintzen 15 urte nezkala. 15 urte arte nik pentsatzen nuen mutia gustatzen zaizkiala. Baina egun baten ikusi nuen kontzertu baten emakume bat kantatzen, eta katxondizima jarri zian. Flipatzen nahi nintzen da esan nuen, ostra. Emakumek baita gustatzen zaizkit. Imaginau nire bizitza guztia bisexuala izaten, eta benetan fijatzen nintzela nesketan, bai lehen hezkuntzan eta bai DBH-en, eta nire buruarentzat, nire autoestimarentzat
txoke bat izan zen, ez nun ulertzen, zer gertatzen zitzaidan. Eta gaina bizitza osoa fijatzen nesketan, eta uste nun zela nire arazo bat, eta izango zela momentu bateko gauza. Baina ez nun onartu nahi bisexuala nintzala. Poliamorosa naiz. Eukituten erlazio monogamotan nire izateko era sontxitin da. Orduan, polimaitasuna nire salbazioa izan da azkeneko urtebeten. Pixket polimaitasunetiken eraiki ezkio harremanak, ze pixket gizartiek erakuste egun posesibidade horretatiken ertetzegea, eta gehiago zabaltze ditugu gure begilek. Zuk pertsona bat maitezunen, behakin erlazioa dakazunen, klaro euki behar dezu etzela bere jabe. Eta klaro euki behar dezu baita beste pertsonakiko erakarpena dakala, maitasuna, etzeala zu bakarrik bere bizitzako parte. Munduko egoerio betzeko, ingo nun aldaketie. Izango zen, pertsona danak txikitatiken ez die maitasunien, benetako maitasunien, eta empatien. Iruditzait nuen amorru asko dagoela, eta pertsona batekin hartze honin, ja betirako hartze dula. Ez diola aukera gehiago ematen, eta dana txarra ikuste dula pertsona hortan. Eta igual ikasi berdeu gauza txarren gainetik gauza onak ikustie pertsona danetan. Mundu ideal bat izango litzake zure itxura, zure sexua, zure generoa, zure sexualitatea, zure raza, zure danak importantzia galtzeunean. Nire burua apurtu, aurkitu, berreraiki eta maitatu nahi dut. Ausartu, arraroa izan, ezberdina izan. Hegemonikoa izatea, aspergarria baita. Bueno, ikusi dugu, bai? Haitzen da? Kritik? Bai. Bueno, ikusi dugu Noraren lana eta orain solasaldi garaia daukagu, orduan badakizue edo zer komentatu nahi baldin baduzue, besoa altxa, eta zurinek gerturatuko zaizue mikrofonoarekin. Eta mikrofonoarekin hitz egin behar dugu, streaming bidez eskaintzen nahi dielako solasaldia, eta ordenagailuaren bestaldean norbait baldin badago streaminga jarraitzen, ahotsa entzun behar digulako. Orduan mikrofonoa eskatzen dezunean, saiatu mikrofonora hitz egiten. Eta behin hori esan da, norbaitek galdera baten bat egin nahi balin badu hasi, eta bestela nik batzuk prestatu ditut, eta hasiko gea. Lehenengo gauza, nahi nona jakinik da izenari buruz.
Kuraiosa. Nundik dator edo zer da edo... Bueno, zuk bezala beste jende asko ikostatzen zaio pila bat, zuek kartela iteakuna katxa intzen uten, zine bileran leketion hautatu izan zen eta bertanea katxa ontzan kartelien, zailedan hitz bat da, eta berez euskerazko hitz bat da, baino iparraldien ibiltze batez, eta nik nola inun topo hitz honekin, itxaro bordak aipazun tokizkanpo izeneko bilduma bat, edo ikusentzunezkun bilduma bat intzun Irudamatxok, Islandia ekoizte txikin batea, eta hor itxaro bordak miren agurmea bekin zauken elkarrezketa bat, eta Kuraiosa hitza aipazun da esan nun, zer da hau, eta ulertu nun testu inguru meintzet ausarta esan naizula. Eta orduan hortik hasi nintzen pixkat investigatzen, eta hori esan nahi du ausarta edo adoretsua. Eta hori iruditzen zitzaiten oso egoki jezala laburbiltzeko dokumentalien azaltzen ziren pertsona danak. Duda bat argituta. Urrengo gauza, pixkat esan dezu aurkezpenean, dala zure gradu amaierako lana, baina kontatu nahi zenuen historio hau nundikan dator edo zergatik kontatu diguzuna? Nundiatorren nire barrutik, ez? Azken batien nire pentsamendutatik eta nire buru egiteizkoten galdera eta hausnarketatatik. Eta hori, justu tokazitzaiten 2018en junitzela Erasmusea, Holanda, eta han denbora libre pila bat neuken, eta orduan hasi nintzen bueltaka, hori 3. mailan izan zen, karrerako 3. mailan, eta hasi nintzen bueltaka 4. maila eta gero zer, ez? Lan munduen zer, eta orduan esan nun, egoki jezala hastie pentsatzen ikusentzunezko baten inguruen. Eta hori, hasi nintzen barrura behiraz, zertzan nik nire buru galdetzen niona, edo ze erantzun topau nahi nitun, eta inun lista bat hori galdera posible guztiekin, eta elkarrezketa hauei indiskoet, nik barruen eusken galdera guzti hori edanak, eta erantzun batzu jaso ditut. Eta hori. Dokumentala hasten da Danieleren testu batekin. Testu hortan etxe bat aipatzen da, leiho bat daukan etxe bat, leihoa irikitzen da, eta leiho iriki hortatik aire garbia sartzen da, eta barrua garbitu, eraberritu edo laguntzen du ate edo leiho horren zabalkundeak. Galdetu nahiko nizuke zergatik dagoen Danieleren testua hasiera hortan. Kuraiosa hitzekin topo inun bezala, Danielen esaldi honekin topo inun sortze prozesuen. Eta iruditzait, hori testuek beak ondo laburbiltzeula dokumentala. Orduan, hori izango litzeke gela apartamentua, izango litzeke norberan barrue, norberan gela, norberan apartamentue, eta gero, hori guk itxura badakeu ez, fatxada bat, etxe batek edo apartamentu batek dauken bezala, eta gero leiho bat ez, dauzkeu begi batzuk, dauzkeu belarri batzuk, eta orduan, gainontzekuen bizipenak eta testimonioek entzutiek, danoi haize berri edo barrutik zerbait sortzeigu eta zerbait hausnarrarazteigu. Eta kasu honetan hoxe nahi nunein, eta... Honi tiraka konturatu nintzen, bigarren ikustaldian egia esateko ez lehenengoan, plano guztietan leiho hori dago. Gela hortako leihoa zabalik. Eta suposatzen dut kontatu diguzun nagatik dela, ez? Pixkat metafora hori leiho gela hutsa, gorputza eta gero ere ispiluak. Ispiluak irtetzen dira plano guztietan. Eta ispiluei buruz ez dago inongo testurik pelikulan, orduan ispiluei buruz galdetu nahi dizut. Ispiluena azken batien
bueno, hori hor azaltzei ispiluek, baina ez dakit, jendiek ikusi berdu, batzuk ez ditu ikusten ispiluek hor daudela, baina hori nahi nuna zen elkarrizketa hauek, pertsona guzti hauek azaltzi ispilu baten aurrien, eta behaien buruei hitzeiten nahiko balie bezala izetie. Zanet, kamara baten aurrien daude, baina behaiek ez diai kamara beira, ez diai ez daren nei beira, ninitzela galderak itena izana, baizik eta nahi nun behaien buruei behitu eta behaien burukin hitzein. Eta hoxe, bai, porque azken baten gai intimo batzuk die eta gai hauek gu gure buruekin hausen hartu behar ditugu lehenik eta behin behintzat. Bueno, gogorarazten dizuet, edozein duda, komentario edo egin nahi baldin behazue, eskua jaso eta aprobetxatu ezagun nora hemen dagoela eta egin edo komentatu nahi baldin badezue zer sorrara ezi dizuen pelikulak, zedikan pelikulak ere esan duzun bezala ispilu baten aurrean jarri zenitun protagonistak eta ariketa hori, bueno, nik behintzat horrela ikusi dute dena da nire interpretazioa. Pelikulak dian bezala bakoitzak, zuzendariek egiten dituzte pelikulak eta gero ikusleok jasotzen dugu bakoitzak berea, ez? Ariketa oso interesgarria iruditu zitzaidan denok etxean egin beharko genukena, ez? Ispilu baten aurrean jarri eta buelta bat eman, ez? Zer ikusten dugun ispilu hortan eta pixkat deskribatu eta nik usten dut pelikulak balio duela ariketa horri egiteko eskusa edo bezala. Baina bueltatu nahi nuke protagonistetara. 4 protagonista iztun daude, 5. protagonista bat elkarrizkatzen ez dezuna. Baina nik denak talde baten barruan ikusten dut. 4 ahots bat izan zitezkeen iaia. Oso berdina, gauza berdina kontatzen dituzte. Zergatik 4 edo 5 pertsona horiek eta nola bilatu zenitun edo nola iritsi zinen beraien gana edo? Bueno, esan zuz, 5 pertsona di eta 5 ikuraiosa ditu diot, usartak irutu zaizkitelako. Eta nola iritsi nintzen, bueno, 2 prozesu ezberdin izan ziren ez, batzuk azkenien ahoz bakarrik edo, bueno, hitzez bakarriken bilustuko zilako, eta beste bate, beste prozesu bat jarraitu berko zulako. Orduan, sare sozialan bidez eta WhatsAppen bidez, lagunei bialdut eta osao, lortu nun elkarrizketa hauek topatzie. Gertu batzuk, beste lagun baten lagunek, ez dakizer, hola, lortu nun hauekin kontaktatzie, eta, hasira, behaiekin kafe bat hartzen geldiun nintzen, berriketa, ze galdera nahi nitun planteau, ze gai, eta behaien feedbacka eman ziben, eta ni junitzen aukeratzen. Eta gero, aktoriena hori lan zailo edo izen zan, inun baita ere sare sozialetatik eta WhatsAppetik eta hola zabaldu nun, bernula emakume ausart bat. Eta hasiera baten jarri nun bilusteko presa ona. Eta erabaki nun bilusteko prest hori kentzia. Eta segitzi aurrea emakume ausarta bernula bakarriken. Eta 30 lagun apuntazien, eta gero 30 lagun hauei inkesta bat bialden nian, eta inkesta hortan jartzezunea prest zeuden bilusteko edo ez. Eta orduan 30 horietatiken 5 izetea pasazien. Eta gero 5 horiekin aurrez aurre geldiun nintzen, eta 5 horietatik guztaz zitzaitena, hogeien transmitiu zitena, hori, beha aukera nun, eta hoxe. Behantzako azken batin erronka bat zan, etzan inoiz kamara aurrin jarri, eta hori, niretzako erronka bat zan ez, esan nun, zeu, eta hoxe. Eta nik usten dut, ausardia eta erronka oso ondo pasata lortu dezuela bai biok. Baina, lehen komentatu duten bezala, ikusten dituten protagonistak denak, nik bota diet, 18, 30, 35 urte tartekoak.
faltan bota dut beste ikuspuntu helduago bat. Suposatzen dut, kontatu dizuguzunagatik nola izan zen prozesua, zure WhatsAppak eta Facebookak ez diela aiatu pertsona hoiengan. Ez dakitan nire interpretazioa, edo naita nahi zenun adin hortako jendeakin lana egin. Nire burun hasieran zeon 11 pertsona elkarrezketatzie. 11, bere zentzuekin ez, 11 aniztasune eta hola. Orduan, 11 horien artien, noski adin ezberdinetakoek sartzen ziren. Klaro, eukinun, agrado mairako lan bat, epe bat dao, eta dao, hori, azkarri berdezu, ikasten aizea, presioek daude, hori dana, kumulo hori dana. Orduan ze gertazan, gertu neuzkela gazte jendia. Eta gaztiek segituen topanitun, eta gero pare bat emakume heldu hauekin egon nintzen berriketan, baino zaileite zitzaioen baita ere kamera baten aurrien jartzie, eta azken batien sanion nire buri listo nora, 4 eta jazta. Eta justu Euskadi Irratian egon naiz aurretiken elkarrezketa indibe, eta Euskadi Irratian esan dibe, etorkizuneako beste aukera bat izeleike, beste dokumental baten, heldu hauek dien emakumeek galdera igualak planteatzi, eta gero ikusiko zen, zein dan ezberdintasune, balda hon edo ezo. Bai. Eta ari horri diraka genero desberdinetako jendea eren, gizontzat edo gizontasunetik beraien burua gerturago sentitzen dutenei ere, beste bat, trilogia bat egin dezakezu. Bai, horri gehitzeko hori, azken batien egon nintzen bueltaka zeini elkarrezketa inez. Emakume izendatzeiena bere buruei edo zer. Eta ikusi deu genero fluido bat badaola. Eta bueltaka ibili nintzen gizon transa egingo jobet, emakume transa egingo jobet. Horre eukin nituen zalantzak, ez? Orduan genero zer da, emakume izeti zer da, gizon izeti zer da, buelta asko buruei. Eta azken bati, 4 hauetoka zaizkit eta lau hauekin indet, bai. Bai, komentatu deguna, nago seguro, zuetako edo zeinei, pelikula ikusita gero, zehozer, moitu zaizuela barrutik, eta azkenen hau, zineforum bat da, helburua ez da ni galderak bere egitea, baizik eta denon artean konpartitzea ikusi degunari buruzko zehozer. Orduan, gonbidatzen zaituztet berriro, konpartitu nahi baldin badezu eskua altxa eta denon artean plazaratzea. Komentatu nahi nuen beste gaietako bat daia pixkat sartuta pelikulan lantzen dituzun gaiak, edo behintzat nahi hasiera batean txokatu dieten gaiak. Gaur, justu apuntatu ditut, bi ez nauzkanak apuntatu eta lehenengoa da rolak, ez? Da igual pixkat ere komentatu dezunazuk azkeneko galderan, ez? Nola generoa markatzen duen gizarteak markatzen diguten rol horiek, ez? Gauza hauek emakumeenak dira eta beste hauek gizonezkoenak, eta nola zure 4 protagonistek rol horietan dantzan egiten duten alde batetik bestera, eta nik ere igual da gizartean azkeneko urteetan nabaritzen duten aldaketa bada. Jende gazteagoetan rol horiek horren identifikatu edo horren zurrunak ez daudela ez daukatela horren besteko zurruntasuna. Bai, ados nago, eta bai, ez dakit malgutasun hori nabarmena da iruditzen zait 4 pertsona hauengan. Zalantzan jartze be, hasieran dokumentalin genero ingurun galdetzea, eta zalantzan jartze be zer da emakume izeti, zerrez, eta baita ere etiketa hitze erabiltzeu, adibidez, Ainoak etiketa hitze ibiltzeu, eta hori bai, ez azkenin jartzeiguen etiketa bada, hitz bat jartzeigu emakume edo gizon, eta listo, eta hortik etzea ateatzen zure bizi osuen. Eta hori azkeneko urtetan eta hola transexualidadea azaldu da.
asko ari da hori oain lantzen, eta horrek hori malgutasun hori ekarri du eta gazte jendiengan ekarri du baita ere gai horren inguruen gehiago hitzeitea eta helduenganare iristen ari da eta hori ea etorkizunien nolako egean, ea genero existitzean ez, eta bueno, hori. Aipatzen den beste gai bat da plazerra. Jartzituzu 4 protagonistak plazerrari buruz hausnartzen, eta nola gorputz guztia izan daitekeen plazer eragile edo gorputza ez dana ere. Eta justo ni konturatu naiz plazerrari buruz hitz egiten ari zirenean, egiten dituzun saltoak elkarrizketa eta ez dakit nola ditu, hitz egiten ez duen pertsonaiari buruz, ez dakit hor, idoia eta elkarrizkatuen arteko saltoetan ez justo idoiak borobiltzen duela elkarrizketatuek kontatzen diguten, ez? Modu grafiko badateagoan ikusten degulako. Eta, esan dutena, hau ez da nik egitituten galderak, baizik eta nik pelikula ikusteakon sortara dizkiten gauzak, eta hemen gaude, denon artean komentatzeko. Ez dakit, oso interesgarria iruditu zait nola, hori. Bai, ez, hasieratik ideia bezala burun hori neuken. Die gai batzuk abstraktuek dienak, egunerokotasunien daudenak, danongan daude, baino hori iruditara hori nola eman ez. Eta ez nahi dokumental bat izetie kamera hemen eta kamera hitz egiten. Hortik badaukela, desente, eserita daulako eta dokumental tipikoetatik badauke. Baino nahi nuna zan zerbait berriez hartu edo bai, eta orduan aukera politia iruditzen zitzaiten, aktore bat sartzie eta aktore honek nolabait fikzioe ematie, baino aldi berin ez fikzioe da. Orduan, hori, aktore honek azken matien lotzezun dana, hasiera bat eta bukaera bat, eta azkenin dago evoluzio bat ez. Eta bai, hoxe. Lehen esan deguna, edo zer gauza komentatu nahi baldin baduzue, lasai, streamingak lotxa ematen baldin badizue, altxa eta errepikatuko dugu galdera hemendikan. Osa que, igual, beldurtu intzate esan dizutenen streaming bidez noa ematen egia lasaioa. Komentatzen den beste gauza bat, eta nik uste dut oso garrantzitsua dana, da gure buruaren onarpena. Protagonistek, nik uste dut protagonista guztiek, momentu batean aitortzen dutela, beraien burua onartzen hasi dianean gauzak hobeto edo juntzaizkiela errexago eta gutxiago sufritu dutela. Honek nahi gorarazi dit, ezagun bat daukat esaten duena, sufrimendua etortzen dala gertatzen zaizkigun gauzak ez onartzetik. Gauzak onartu behar dian bezala, eta horrek zoriontasunera edo eramango gaitula. Pertsona hori heldua da, 60 piko urte dauzka, orduan oso interesgarri iruditzen zait, zu bezalako pertsona gazte batek filosofia berdin hori transmititze lanean, eta zorionak eman dizkizut, iruditzen zaitelako zure gaztetasunarekin horrelako diskurtso bat plazaratzea oso ausarta dala, eta ez dakit dan beraiek komentatzen duten gauza bat, edo zure barrutikan bazegon. Bueno, azken batien nik pertsona gukin esan duten aurretik kafe bat hartu dut, eta nolabait nik aukera ditut pertsonak, orduan
nik ez diot esan hau mesedez, baino banekilen hortik joko zebela. Zen edie emakume batzuk, feminismoen militatze benak, edo feminismoki mintzetera hori lotura badauke bena behaien bizilen, hausnartu debenak gai hauen guztien inguruen, eta hori banekilen hildo ontatik jongo zala dokumentala. Garbi neuken emaitzen nundik nahi nun jo. Eta bai, esan beste dozein emakume jarri ezkeo kamara aurrien, da galdera horiekin ezkeo, etzan emaitza igualateako. Bai, hori garbi. Bai. Orduan, reprodukzio lana oso ondo egin dezula, nahi zenun helburua lortu dezulako, behintzat nik horrela ikusten dut. Komentatzen da beste gauza bat ere bukaera aldera, galdetzen diezu protagonista desberdinei, ez? Osea, mundua hobea izateko zer egin beharko litzateken. Eta horre ere, protagonistek esaten dute ez, osea, hezkuntza dela lehen da biziko gauza edo gauza garrantzitsuena gizartea eraldatzeko, ez? Eta maitasunean ezi beharko genituzkela. Eta burua juntzait erabat, eta ezakit ja zer esan behar nuen. Porque justo hori, maitasunean eztea zen gaur apuntatu duten beste bigarren gauzetako bat, baina hori, osea, iruditzen zaitelako, bai ematen duten mezua bukaeran, ez? Osea, dena lotuta dagoela, ez? Bai zure burua onartzea, besteak ere dian bezala onartzea, eta, ez dakit, zer komentatu nahi duzun. Bai, ez dakit. Azken batien bizigea gizarte baten zein baino bio, dago klasifikazio bat, batzu daude goien, beste batzu behien, bai ekonomikoki, orduan, bai, ez dakit, maitasuni nestie iruditzen zait. Bai, ados nao, azken batien esate benakin, eta bai, borobiltzeko modu egokia iruditzen zitzaiten azken batien, hori hasieran gai guztiek landu, eta gero nolabait laga etorkizunien zer, edo mundu utopiko bat izen leiken hori deskribatzia, eta bueno, nire ustez ondo deskribatze be, eta hori, bai. Bueno, atrebitzen da lehenengoa, zorionak. Bai, bai. Bere jopuarekin bai daude gustora, baina horrek aldatu nahi du. Esan du oso garbi, Bai, horrek fisikoki azken batien ez. Bai, fisikoki azken batien bular batzuk dakar benatik ez. Behar azken batien generuekin, bestiek igual emakume izetiekin onartu daude, bere buruek gehiago ikuste emakume izete hortan, nahiz eta zalantzak agertzeituen, baino, bai, honen kasuen adibidez, bularrak entzie, bai, bere aukeratako bat da, baina ez duiten gizartien aurrien sortze zaion bildur horreatiken, ez? Baina, bueno, bai, zanet beste batzuk opera iteitue bular gehiago jartzeko, beste batzuk zeatiken ezken du ez titulako nahi, edo molesta iteio belako, ez dakit, bai. Eta gero, beste goza, adibidez, protagonista nagusia hasieran dago oso triste, ez? Hori uste nahi eta egin duzula zurezki. Nagusia, bai, aktorea esatezu bai. Ni demora uste esaten ezen, ez da triste, ez da zen, ez? Agian islatzeko bere barnean dokan arazoa edo, ez? Bai, azken batin, beste laurek ez zauden, beste laurek zaukeben, galdera zehatz batzuk zauden zehaztuta, eta listo, gidoi hori jarraitu debe. Baina, behaiek izan dien libre erantzunek botatzeko. Aldiz aktorie, bai, nik esan nion inbertzula prozesu hori. Bai. Claro, bai, izateko hasiera bat txarra bezala edola, eta beste bat, bueno, pixkat. Evoluzio bat eoteko baita ere, eta... Bai, hori behai esan.
ez dago hemen, seguro harremana badaukazula Idoia esan duzu zala, ez? Idoiarekin, orduan, zorion dozazu denon partez. Komentatu nahi nuen beste gauzetako bat, da, bueno, esan duzu hau zure lehenengo lana dala, baina hau udan bukatu zenuen, udan estrenatu, iraian estrenatu zen, baina handikan aurrera jarraitu dezu, noa da lanak egiten. Noa, eta ez dakit bukatuta dagon, edo ez dagon bukatuta Durangon estrenatu zenuten beste lan bat. Honekin ere zerikusi asko daukana. Iratxe Fresnedarekin batera bigarren sexua izaneko beste dokumental, honen antzeko dokumental bat, orduan nahiko nuke pixkat kontatzea horri buruzko, nola lortu zenun Iratxerekin harremana izatea, ze prozesu jarraitu zenuten sorkuntzan, eta ikusteko aukerarik edo badaukagun, edo. Bale, pixkanaka. Bai. Aber, azteko, bueno, hasiera, Iratxekin nola dauketen kontaktu, nola hasi izan. Hori banik ikusentzunezko komunikazioko gradua ikasi nun, eta behan ere irakasle izan zen, eta hori kusizun justu Kuraiosa ikusizun, erakutsi nion, eta orduan abuztuen jaso nun bere dei bat, oporretan egon, eta bere dei bat jaso nun, eta esan ziten hori jaso zula enkargu bat, eskafandra kolektibuek egin ziola enkargu hori, eta ea preste ongo nintzen ni behai laguntzeko baita ere, ea elkarlanin ningo algenun. Azken batien epie motza zan, azaroako bukauta egon bertzun, eta hori etze ondo mora hondi, eta orduan elkarlanien iti erabaki genuen. Orduan, hori Durangon aurkeztu genuen, eta dokumental laburtxo hau zer da? Bada hori, Simone de Beauvoir, aktivista feministan, bigarren sexua itzuli du Irene Arraratxek euskerara. Eta orduan guk egin deuna da, Iratxeketanik, hartu ditugu liburuko 9 esaldi, Simonek esandako 9 esaldi, eta esaldi bakoitzekin jarri ditugu irudi batzuk. Orduan izen da collage bat. Kola deitu dio, collage. Eta hori, kasu hontan baita ere, Kuraiosakin lotura hundile dauke, hori, azken batien feminismo dulako oinarri, eta bertan adibidez zenbait testigantza daude. Laburro die, baina hemen adibidez Simone de Beauvoirren collage hontan maitasunen inguruen hitzeitea, emakume izetien inguruen hitzeitea. Adibidez, emakumea ez daia jaiotzen egiten da Simone de Beauvoirren esaldi potentena. Eta adibidez horrekin galdetzen zitzaioen emakume hauei zeatiken dien emakume, ez? Eta orduan daude alardien irudiek sartu ditugu baita ere. Eta da nolabait artxibo irudi eta testigantzakin indeun collage bat. Eta hori daukagu oinasmoe hori zabaltzeko. Durangon aurkeztu genuen, eta azpeitin daukegu baita ere emakumintxokuen lotuta beste egun bat, eta oinasmoe da baitari herri eta zabaltzie, eta hori izango zen dokumentala proiektau, eta aldi berien liburuen inguruen da sola salditxo bat, sortzia. Eta hori, nahiko genuko kulturretxe, talde feminista, eta abarretan zabaltzen jutie, eta hori da asmoa. Apuntatuko dugu, eta ingurura etortzen balin bazeate, gerturatuko beste galdera badaukagu. Nik ikusi duen guztia, guztua ikusi eta hori, galdera bazan, euskera aldetik anari dutu zer oso freskua, oso zuzena eta oso naturala erabili duten euskera mota ezberdinak, eta galdera zan ea euskeraren erabilera ere kontuan hartu duzuen aukeratzerakoan ere emakume hau. Azken batien, nahi nuna zan, behaiek barrutik hitzeiti, eta euskera batua zenbait kasutan, da kasu hauetan
bat Donostiarra da, Donostiarrak, nahiko euskara batua dauke, beste bat Irungue da, eta Irungo honek, dauzken, bere euskalkile du, baina bai, azken bati nahi nuen esan, behaien barrutik ateatzeien guzti horiek, behaiek orokorrien egunero hitzaiteben hizkuntzan hitzaitia. Eta bai, azken batin euskalkilek anistasunen parte die, eta ez nun nahi ez dare mugau, hori euskara batuan itea, porque jende gizitzaion ateatzen bezala. Hor, azpeitiar bat dago, eta badakit behai euskara batuan eskau ezkeo gai hauen ingurun hitzaitie, asko kostako zitzaiola. Bai, burri. Ez dakit, atzerago zaudete noi, gustora ikusi dezuen lana, barrua mugitu dizki zuen edo ez, baina, jakin dezazuen noa da, irikita dagoela solasaldia nahi dezuena komentatzeko. Eta nik azkeneko galdera bat daukat pentsatuta, pixkat ere galdetzen etorkizunera begira, ze proiektu dauzkatzun eskuartean, edo nundikan jo nahi dezun, edo aldezun, eta kontatu diezagukezun. Hori ere, azkenen sortzaileei galdetu behar da, kontatu aldezuna bakarrik. Suerti eukidet ekainien karreri bukau da segitu nazilitzela lanien eta gustatzen zaitenien, hau da ikusentzunezkotan, eta hola. Orduan, nabil Azpeitin dago kultur kooperatiba bat, eta bertan sigea sortzen DAPA izena deben ikusentzunezko batzuk. Die erreportaje batzuk. Aigea jotzen YouTubea, eta dapa.eus sartzen bazeate bertan daude baitare. Orduan, zer die reportaje hauek? Reportaje hauek die 5-10 minutu inguruko euskal sortzaileen inguruko bideo piezak. Orduan, adibidez, bat Donostin bertan graba genuen, da Danel Esarri Ugarte egin genion. Beste bat, adibidez, Biler bertan, asteazkenero aigea YouTubea berri bat igotzen, eta Biler bertan adibidez Xanti Agirrezabala aktoriei indi jau. Eta hori azken batien euskal sortzaileei ikusgarritasun emateko asmoz iteitugun piezatxo batzuk. Eta hortan nabil, ez? Horreneko izpenien, eta aldi berin Azpeitiko kultur kooperatiba horren komunikazio arluen. Eta hori, eta gero ja pertsonalki, denbora haundik ez, porque beste Erasmus batea gumerko genuke igual, olako zerbait itea, baina, bueltaka buruen beti gauzak, eta denbori da honien edola, lanak emate unien, otarte bat opatze unien, asmoe segitzeko, eta guztua geldiu naiz, eta bai. Zorionak, benetan lana oso txukuna iruditzen zait. Norbaitek zer esan nahi du, osake... Lebizi eskerrik asko, oso interesgarri izan da. Elkarrizketa eraman duenari edo galderak egin dituzunari, zuri ere eskerrik asko zeren. Galdera asko kendu dizkiguzu, oso interesgarri izan dira. Dela den Kuraiosa, nik lehenengo ikusi dut Kuraiosa sortzailea bera. Nik uste dut oso ondo daukizula egindako lanaren izena zuri gara. Sartu zara gaietan oso interesgarriak direnak nik uste dut, eta gure ohiko pentsamoldea kolokan jarri izanetenak. Eta adin bat dugun nontzat, baina askoz interesgarriagoak, zer nik pentsatzen dut gazteok horrelako eztabaidak eta hausnartzeak badituzuela, baina guretzat nolait ere ohiko gauzak pixka kolokan jartzea, eta zergatik garen bezala, zergatik ez beste modu batera, eta baita. Denetik, galdera zehatza bat badu, eta da, zuk hautatu zenituenean pertsonaiak, pertsona hauek hautatu zenituenean, beste batzuk bazterrean usti zenitu. Ez zenituen sartu,
aipatu dizut denbora eta bar, ezta? Baina segurazki beste historia batzuk izango ziren. Zergatik diot? Zeren nik uste dut azaltzen direnak oso borobila direla. Pertsona sekulako, nahiz eta oso gazteak izan, oso helduak. Eta egindako bilakaera oso importantea ere. Baina nik uste dut egongo dela beste jende hor borrokan dagoena horrelako gauzak egiteko, eta ez dela iritsi horrelako gauzetara. Orduan, hoien ere interesgarri izan ziteken, ezta? Borrokan dagoenena batez ere. Eta orduan zergatik baztertu zenituen batzuk. Bueno, zentzu horretan zerbait esan nahi baduzu. Eskerrik asko. Bai, zuri. Bueno, baztertu ez dakititze hori erabiliko nuke, baina azken batien denboratik, edo, bueno, ez dakit denbora aitzaki bezala jartzen nahi naiz, baina bai, azken batien topo inun hauekin, eta gero aipatu ditzutena, hori, beste bi helduago batzukin inun topo, eta ni ez nintzen izen behaiek baztertu zituna, baina baizik eta behaiek izan zien, nahi izan zibena, etzebela nahi kamara aurrien jarri. Eta bai, egia esan, beste zerbait emango zioben, porque bat adibidez, heldue da, lanketa hundile egin du, 50 urte inguru koitu, lanketa hundile ez dauken bere atzetiken, baina bai, penie, ez dela agertu, eta bai beste zerbait emango zion. Egia esan, bai. Baina, bueno, esatetena da, lau hauek atea die, eta listo, bai. Baina, bueno, etorkizuneko erronka ez dela, segitzia igual. Bueno, inorrek ez baldin badauka galdera gehiago, eskerrak eman dizkizuet denoi etortzeagatikan, eta gogorarazi hurrengo hilabetean edukiko degula beste saio bat, hurrengo pelikula edo izango da Otsailak 11 aste artea, arratsaldeko 6:30, eta botako degun pelikula izango da Slava pelikula, eta izango da Film Azpitek azpititulako pelikula bat, eta etorriko zaigu Andoni Imaz Berriako kazetaria solasaldian eta parte hartzea. Orduan apuntatu agendatan, Otsailak 11 aste artea, eta hemen itxarongo zaituztegu, eta eskerrik asko etortzeagatik berriz.